Konforme, bada hemen txeia maila nola dagoen eta bati bat temporada nola di joan ikusita, azpimarratu, 23 nesketan gaur hemen gauza interesanteak ikusteko moduan egon gaitezkeela. Tartean daudelako bestak beste, María Modenes bezalako carreristak, una María Modenes que ya viene de ser subcampeona tanto en Medina de Pomar como en Villarcayo. María, follow the leader. Te tendremos vigilada, vaya que sí. Seguiremos también la rueda de Naia Arregi. Naia Arregi, Villarcayon hirugarrena izan zen, eta Medina de Pomarren ere laugarren zelkatu zen. Eta Naia de Miguelek ere, erne, Villarcayon bosgarren egin zuenez, erakutsita dauka, badaukara duaia aurrean ibiltzeko. Favoriten artean beraz izen horiek. Junior nesketan berriz, hainbat izen azpimarratzekoen artean. Hortxe beraz eta honen bestean, irteera hartuta. Juhu, egurrean, junior juvenil neskak, 23 eta eliteak. Egurrean, aupa neskak. Abian jarrita, Pablo Arzuagaren omenezko 3. edizioan, Garajes Tolosa saria. Ziklokrosa maila gorenean Tolosan. 5 minutos para la salida masculina. Post minutu barru gizonezkoen irteera, chicos. Atentos a la convocatoria llamada del jurado para la línea de salida. Eskerrik asko eta suerte zeboi ere. Ikusteko gaude, besteren artean baita ere, hemen etxekoak zer egiteko dauden esketan. Etxekoak esaten dugunean, bereziki begiratzen diogo esate baterako Aialari, Aiala Serranori. Aurreko denboraldian Espainiako kopako txapelduna izan zen errepidean, eta berriz ere noski, helburu nagusiak errepidean jarrita, atzera orain berriz ere hemen, ziklokrosean. Ikusteko gaude, ze puntutan egon litekeen temporada hasiera parte honetan. Erne ibiltzekoan noski baita ere junior nesketan, Jaida Hierro, bezalako karreristak, eta beste hainbat ere bai, ez? Izan Maria Klabo edo Naia Garzia bera, aurraldean ibiltzekoak direnak. Bestak beste, Medina de Pomarren nork irabazi zuen, Laida, Hierro izan zen hankarailea, eta Villarcayon ere bigarren izan zenez, gaurkorako favorito nagusietako bat izan bide da. Ezbairik gabe, izen haundietako da, hemen aurrealdean ibiltzekoen artean. Deitu ditugu beraz eta honen bestean, irtera lerro puntu horretara, mutilak. Eta honen bestean, prest, junior kategoria horri ere, irtera emateko. Junior kategoria horretan 54 mutil izen eman da. Juvenilak, beti ulertu izan dugun bezala, junior kategori hori. Batetik bestera irtera hartzeko prest jarrita. Horreta esaten ari ginena, eta aurre izen emate zerrendari begira jarraita, eta hemen pelotoi guztia pasatzen ikusi ala bereizi gabe, barkatuko didazu Aiala, barkatuko didazu bati batera gainera zer, eta presioa sartzia, hemen karrera barruan zeundela esanez, eta jakin dugu, azkenean gaixo aldi txikitxo bateke jota, ezin izan duzula parte hartu, eta hala ere arrimatu zarela lasterketa ikustera, eta zeure kideak direnak txalotzera, eskerrik asko, eta animo, Aiala Serrano, iragartzen ari ginen, lasterketan zegoela, baina ez, azkenean eta azken orduko baja hori. Lastima izan da, baina rekuperatuko zara Aiala, etorriko da, denboraldia oraindik luze datorreta. Animo hor! Handaingo Txirunari eskolaren izenean, lasterketa burua hartuta dagoeneko, Iratia Aranguren izan bide da, edo izaro, Etxarri, bietako bat, hortxe bertan, lasterketa buruan, horixe, Iratia Aranguren karbaile da. Lasterketa buruan ikusten ari garen neska. Ikusten ari garen, esaten dugunean megafonian, kontua da, streaminga ari garela jarraitzen, eta streaming bidez ere, ari garela gaurkoa disfrutatzen. Banan-bana proba guztiak egiten ari garen bezala.
Mientras ya la prueba femenina está en marcha, agradeceremos a los demás participantes, chicos, que despejemos el circuito. Chicos, sobre todo ya los participantes de la prueba masculina principal, os agradeceremos que ya despejemos el circuito. Espiralean, karakolean sartuta, buru belarre. Berazubialdeko hegalean, lasterketa buru, Iratia Aranguren. Junior kategoriako neska da, eta ondo da bel. Bueno, prest gaudenean, bitartean, ja mutilen irteera hartzeko. Mutilak prest eta bagoaz. Hortxe, Berroita malau karreristak osautako talde txori egurrean, ja lehenengo posizioak hartzeko bidean, Juniorrak lanzatuta. Y el que más lanzado ha salido, el que más enchufado ha salido es Odei Muñoz Gabiña. Wow, nola atera den, Odei, etaren atzetik beste 51. Azkenean 52 dira, karrerista hortxe mutilen pelotoi hori osatuta, Juniorretan, ja zirkuitura bulu belarri izatuta. Bai hoxe. Konforme, baulesa gaude, Junior mutilak lanzatuta, lehenengo itzulia osatzear, nesketan bai Juniorrak, bai eliteak eta baita 23 urte zazpikoak ere. Eta printzipioz, haien buruan gaztenetako bat. Esan dugu, Iratia Aranguren, Andoaingo Txinori Eskolako Irati, dabilela aurreko postu horietan. Iratia Aranguren, ratxan dabil, gauzak diren bezala. Euskadiko Kopako txapelduna izan zen iaz denboraldian, kadete mailan, eta orain ja, juniorretan lehenengo urtea duen honetan, oso fin dabil. 4 podium daramatza dagoeneko ja Iratik. On fire dagoen Andoaingo Txinori Eskolako karreristak. Andoaingo Txinori Eskolaren izenean, bera, eta lehen ere aipatu dugunez, Izaro Etxarri, bitaldekide. Eta ordezkatuta, emakumezkoen lehia horretan, ondoko taldeak, Goenaga Jogurrak, Nafarroa Ermita Gaina, Norklamp Launa, Umen, Rio Miera, Bertako Igogailuak, Grupo Eulen Nuk, Desnivel, Koba Cycling, Kuskumendi, Team Zatika Bike Women, Zorri Bike, Simal Factory, Biorrazer Aurubiz, eta noski, etxeko taldea, Zuk Limusin bi ordezkarirekin, biez, orain batekin, Maier Olano da lasterketan. Maier Olano arozena, Zuk Limusineko karrerista, lehia bete-betean. Goiz ederra daramagu Tolosan. 3. edizio betez, bai horixe Pablo Arzuagaren omenezko proba hauxe. Garajes Tolosa saria. Ziklokrosan mailarik gorenean, brillantenean Tolosan, Miserikordiko eta ikastolako buelta honetan, haze zirkuitua. Lehen ere lizentzia bat hartu dut, eta bueno, nire kontu, hori esatea, baina zirkuitu mundialista da, tope.
Lehenengo itzulia osatzeko hementxe, Andoaingo Txirrindulari Eskolaren izenean liderra Irati Aranguren Karpaieda lehenengo itzulia osatzen Irati. Txalori Iratirentzat. Ikiarri Irati, oso ona makina. Nola pasaden eta gainera ja hasieratik tartak eginda. Fernando, egunon, Arzuaga. Torrikia eta bagaude, ya estamos todas, esaten dana. Etxeako. Ekauna. Mugatik pasadenean horixe, bai horixe lehenengo txekoa baita ere, esaten ari ginen, Maier Rolano hortze bilere eta podiumaren lehian sartuta bil Maier, Erne Maier, podiumaren usaian ego leitekelako gaur, aupa Maier. Zuk limusin taldeko karrerista. Gauzak horrela beraz, emakumezkoak ja esan dugu, hor kontzolatuta eta aurkila gizonezkoen lasterketa. Iruditan bestak beste ere daukagunen lasterketa hori ere jarraitzeko moduan izango gara. Eta helmugako paseerak markatuko dizkigu bati bat ere arrastoak nola dauzkagon. Gaur eta gogoratu, beste irtera bat daukagula aurretik. Goizeko eta gaurko jardunaldi honetako azkena izan bide dena. Ari gara eta nola gainera disfrutatzen, Ziklokrosa, seguraldiaz eta denaz. Eta honen bestean horri ere errematatuko dugu Open mutilen kategoria horrekin. Sub 23, elite eta master 30. Besteren artean, lehen ere esan dizugu, hemen errepideko profesionalak, Gorka Izagirre eta Peio Bilbao, bezalako, Peio Goikotxea, bezalako karreristak, Peio Goikotxea, Euskal Tele Euskadikoa, eta Movistarrekoa Gorka Izagirre, eta gero, klasiko oso fuerteak, urte joan urte etorrin, nekatzen ez direnak, Aitor Hernandez bestak beste ere, horra aurrealdean ibiliko denetako bat. Gauzak eta horrela beraz, lehenengo itzulia osatu eta kontuak ere aurki ateratzeko moduan gara, zenbat itzuliko lehia lasterketa egingo duten. Orain neska junior, elite eta openekoek. Bueno, lasterketa buruan, mutiletan ere, ikusten ari garen lehia, aurkila helmugara bidean izango dugun lehia hori. Eta lastima, hortxe justu ikusten ari gineneko unean. Nola limusin horiakoko Igor Iriarte, hor lasterketa buruko lehian dabilen Igor Iriarte, eskonbrerako horretan erori eginda. Eta lastima, bizikleta gainean hartu behar izan du. Lastima. Aurreko grupilean nonbait, ikututa geratu zaio, eskonbrerako jaitxira horretan eta soinean hartuta atorkorrik Iriarte. Lasai, Aitor, lasai, paciencia. Horendik ere karrera asko dagota, aita. Gainera Aitor, bien bitartean talde nagusia. Gaur egia da, eta hor ere seguru egon derela zalantza esintekoa, Ze kubierta, aukeratu gaur zerekin atera, eta nola atera, ikusita lasterketarako gaur ibilbidea oso azkar dagoela, baina karo. Irrista puntu bat ere badauka, eta horrekin oso erne ibili behar, eta gertatzen ari da oraintxe bertan ikusten ari garen iruditan bezala, lehenengo postuetako lehian bertan gauzak nola dauden ikusita. Esan da bezala, beraz, aurreneko pasara aurki helmugatik egingo dute lehenengo partaidek, eta alaxe hasiko gara ikusten eta bereizten nola dagoen lasterketa buruan. Oraintxe lehen biak pasazaizkigunean, bai horixe, bai Odei Muñoz eta arekin batera baita. Horror, esaten du Iriartek, atera zait, rueda, baina berriz ere gainean jartzeko munda, eta laugarren postuan Igor Iriarte. Ondo eutxita. Bueno, horrentxe, banan ari dira guztiak honen bestean bide egiten hortxe ikusten genuen, Igor Iriarte aipatu berri dugu, laugarren postuan da. Izan du, zoritxarreko eroriko hori, one batez korrika ere ibili behar izan du, baina txekoak, eta zirkuitu norbait ondo ezautzen bali badu, bera izan liteke horitako bat, aurreko asteetan ondo miatutako zirkuita izan delako, haien
eskutik edo haien gurpilpean, eta hartatik ere, lasterketa buruan aritxu izan delako beti. Bueno, hortxe, lasterketa buruko leia horretan, Aketza Meka eta Odei Muñozen arteko leia, ez Aketza ez, Oskitz da, Oskitz egiguren, ja lasterketa buruan, honen bestean ja leia horretarako apuntatu zaiguna. Gauzak dauden bezala beraz, leia Alinko Campañoloko Odei Muñoz, bi dorsala, eta Zorri Baik, Simal Factory, MTB Team taldeko Oskitz egiguren Santa Maria. Hain artean hortxe biak alabiak. Horrein gozaintzat Oskitz. Baina, bueno, biak alabiak gurpila hartuta. Horre, Miserikordiko baratze partekatuetako zatian pasatzen, karreristak ikusten dituzue goi irudi horretan, espektakularra den irudia, eta zirkuituaren altuera garaiena ematen dueneko puntua da. Hortxe, lasterketa buruko bikotea pasadenean justu, Balatzetako kasetatik, eta orain joko dute Miserikordiko parkinaren egal aldera. Hor beste bukle bat egiten da bertan. Eta hor sartzen dira gero nolabait ere esateko, bada Jurre auzoko magalera. Lasterketa buruan, Iratia Aranguren emakumezkoetan eta gizonezkoetan berriz. Bi hauek orain streaming irudietan dauzkagunak, Odei Muñoz eta Oskitz egiguren. Errelebatzen ari dira gainera eta hortzea daude ez. Referentzia batak zein bestak eman nahian, ez dakin izataraino txanda ematetan, baina no, txanda emateak ez, horre gurra dago, Odei Muñozen eraso golpea. Odei Muñoz, que pasa al ataque del Alinko Campañolo, que trata de soltar de rueda a Oskitz egiguren, al que tiene muy encima. Bueno, se van repartiendo tanto responsabilidades como latigazos. Oskitz eta Odei eta Oskitz, biak alabiak oraingoz lasterketan bizien sartu direnak, entxufatuenak daudenak, eta kon noski ahalarekin batera lidertzan dabiltzanak. Entxufatuta Irati dabil, ikusgarri Irati Aranguren karbaie da, Andoaingo Txirrimari Eskolako karrerista, lasterketa buruan nabarmen. Bueno, ze politia dagoen, bai lasterketa gizonezkoetan, esan dugu. Horrentxe hauek biak nola dabiltzan lehian, bai Odei Muñoz eta bai Oskitz egiguren. Lehen oso gainan zuten eta izan du matxuratxo hori eskonbrerako jaitxieran, baina badirudi rekuperatzen ari dela Igor Iriarte. Bai, hemen etxeko mutila, Igor Iriarte. Beste gainera, ja denboraldi hasierako jo edo detalle hauetan, oso amaitza politia datera zuena Medina de Pomarren, podiumean amaitu zen, 3. postuan. Eta limusin horiako kotxirrendulariak etxetik salto batean zirkuituan sartzen den mutil honek, badirudi horrentxe pixka bat pultsua errekuperatzeko modua izan dezakeela eta lasterketako bikotearen gana arrimatzen ari da puskanaka. Lehen bata eta orain bestea. Hau Tolosan ez, baina streaming bidez jarraitzen ari zaretenok,
gu adina disfrutatzen ari ote zarete. Haze espektakulua. Eta gainera baldintzak ere oso sonak diren enetik. Hala eta honen bestean, goaz, hortxe, beraz, pasoa egin du. Helmugatik Irati Aranguren Karbaiedak. Ikusgarri dabil Irati Aranguren Karbaida. Junior emakumezkoa izanik, lehenengo urteko juniorra izanik, liderra da. Wow, iaz egia da, eta lehen ere esan dugu, gauza oso txukunak egin zituela Iratik. Eta hartatik, espero ziteken oso txukun ibili zitekeela, orain eta ja maila nagusiagoa hartu duen honetan. Baina, kontxo, hortako emango zenik. Lau podion daramatza dagoeneko Iratik, atzetik, eta ja, oraintxe banan-banakoan, nola diren pasatzen Maria Modene sortleian sartuta, eta bai horixe limusineko karrerista Maier Olano, borrokan sartuta da bilera bat. Top postu horietan sartuta Maier, kategorian podiumean dago. Maier Olano, bere kategorian podiumeko postuetan sartuta. Eta honen bestean, aurki ikusiko dugu baitere, nola ja gizonezkoek egiten duten eskonbrerako jaitxiera inguru aldeko zona tekniko hori, orain artean mintzat ikusi da gainera, tartean bat edo bestentzat presioa izaten ari dela, eta hortxe bidea, zidorra, ondo heltzen dionak, koskatxo bat irabazten duela. Karo, horre egon liteke baitere, pizka bat arrisgatzeko ere gunea, eta horixe ari da nabarmentzen batzekin eta besteekin. Lasterketa buruan pare jarretzen dute pultsu horretan Odei Muñozek eta Oskitz Egigurenek aurki dira. Geu megafonian kokatuta gaudeneko helmuga arkupetik pasatzen. Gogoratu eta jardunaldiko garaipenen errepaso askar bat eginez. Gaurko emaitzen artean, zimarratu behar ditugula. Master berrogeietan David Busto izan dela irabazlea. Master berrogeita hamarretan Unai Jus. Gero berdin baita ere, masterretako salkapen horiek segitan hartuta Aitor Zuele izan dela irabazlea. Kadetetan, nesketan Mirari Gotxi, mutiletan Aner Irizar izan dira txapeldunak. Eta gauzak horrela dauzkaularik, itxura du, hemen ja kontrolpean daukagula dena. Bueno, esan da bezala, bai. Lasterketa buruan mutiletan, Odei Muñoz eta Oskitz Egiguren buru bainan eta gainean jarrita, alegia pultsori eusten, Igor Iriarte eta Iker Colmenero. Hirugarren postuan behin-behinean, baina aloro, pusanaka eta lehenengo biei tarterik utzi gabe, erakusten ari direlako, eutxi diezaieketela. Berriz ere hemen apustu dator, berriz ere hemen Odei da, erasoan, lehen ere saiatu da, inguru hauetan ere aurra jotzen, eta orain badirudi, zertxo baita lortzen ari dela, koska horrekin, Odei Muñoz, Alinko Campagnolo taldeko karrerista, bai, aurrera, ja puskatxo bat eginda, zirkuitu teknikoan, gerri golpekatzetik Oskitz Egiguren, hortxe, tarte justuko hori murriztu nahian, eta hirugarren postuaren lehian behin-behinean, baina elkarrekin ondo ulertzeko bai edo bai jarrera hartu beharrean, bi mutil horiek, Iker Colmenero eguzkilorekoa eta Igor Iriarte Sanz limusin horieko Tolosa bertako taldeko ziklista. Zirkuituaren esan da bezala, Jurre auzo aldeko galean dabiltza orentxe ziklistak. Hor baratzetarako gunera sartuko dira. Horre ikusten dugu, Iriarte. Nola bilen aurre hartzen berriz ere. Kementxu dabil Igor Iriarte.
Eta hirugarrenean ja bakarrik geratu da hirugarren postu horretarako. Aitzekerik ez dauka, Ibilbide norbeten ondo ezagutzen bali badu orain hor aurre aldabiltzanen artean, bera da. Ongien ezagutzen duenetako bat eta. Hortxe, helduen egoitzako pare horretatik, pista zati txikiak, eta berriz ere lur bidean, lur xendan sartuta, lasterketa buruan den mutilen tarte hori. Esan da bezala, Odei hor ikusten dugu, berde eta beltzez jantzitako Odei Muñoz. Dagoela horrentxe lasterketa buruan. Odeik egia da, Espainiako kopako lehenengo salkatua izaki, hemen ja... Eta Euskadiko txapelduna izan zena, gainera, iaz, gogoratu behar dugu hemen oso rekuerdo dauzkala, Odeik. Bada, favoritotza nagusia, edo nagusietako bat badu, eta konplitzen ari da, nola gainera. Odei Muñoz. Ahí lo vemos en imágenes, ya han lanzado esos primeros compases en los que Oskitz Egiguren Santa María le aguantó del pulso, incluso se han relevado en los ataques. Ahora sí, Odei, el vigente campeón de Euskadi, se destaca como líder de la prueba junior masculina. Ez du urruti ordea, hortxe, gainean dabilki Oskitz, eta referentziak ere zaindu nahian gabiltza. Ea Iriarte ere sartzen ote den, Fusenaka lehia horretara arrimatzen ote den Igor Iriarte, bueno, eta aztu gabe baita ere Iker Colmenero. Bueno, lau horien artean dagoil, oraingo zuintzate protagonismoa, baina nagusia, hementxe, iruditen daukazuen bi dorsaldun mutilonek, Odei Muñozek dauka, kategorian izarra hundietako bat ezpairik gabe. Odei Muñoz. Oraingoz eta ikusten ari gara, konzentratuta. Akatsak egitea saiestuz, ekidinez. Eta zirkuituko puntu eta puntu bakoitza. Bat eta guztiak ondo negoziatzen. Kontxo, horixe, espektakulo emanez, zer moduz? Tolosa, ondo, disfrutatzen, ziklokrosan maila gorenean berriz ere hemen etxean daukagun honetan. Jakin, denboraldia hemen arrankatzen ari dela. Tolosakoa da, Euskal Herriko ziklokros denboraldiko lehenengo proba. Zirkuitua zabaltzen ari dena. Bi aste barru etorriko da Iruña. Baina esan da bezala, hasi arrankatu hemen egiten ari gara. Eta honekin ezagutuko ditugu honen bestean denboraldiko lehen liderrak Euskal Herriko zirkuituan. Hor irudietan, bien bitartean Oskitz. Gerrigolpekako estilo horretan ematen egurra. Eta hemen Iriarte. Hirugarren posturako lehian dabil sartuta. Eta ja, Igorrek ere lehia horri, pultsu horri eusten dion. Behin podiumen dago. Hori, mutiletan, gizonezkoetan, emakumezkoetan gogoratu, lehenengo urtea betetzen ari den, juniorretan lehenengo urtea betetzen ari den Irati Aranguren. Da bilela, lider. A ber, harritu ez gara harrituko, baina, karo, Euskadiko kopako iazko txapelduna izanik kadete mailan, espero zitzeken, piano, sartzea kategoria berrira juniorera, baina, lau jokatu, lau irabazi. Irati klase handiko karrerista dela erakusten ari da, Irati Aranguren, etorkizun handia daukana, baina oreinetik bertatik abiatuta, eta hartatik Irati Aranguren nagusi dabil. Emakumezkoen proban, pentsa, 23 urte zazpiko eta elitekoak ere tartean dituela. Hortxe, Igor Iriarte irudietan, remontatu nahian, den ematen ari da, ezer gorde gabe, egurra ematen berriki boxetan ere aita antxe zuen, eta arekin ere animoan jasota energia berritu eta badi joa aurrea. Igor Iriarte. Buah. Tope, hementxe gurrian dabilena. Eta aurrealdean Oskitz da.
Bueno, berriz ere relebo horretan nola bidere esango dugu, Oskitzek burua hartu du. Hortxe, eta Iratia Aranguren Karbaieda, oraintxe pasatzen ari denean kontrametatik, edo ja, helmugako arkupetik bertatik, aupa Irati! Ongi, Irati! Bi itzuli falta Iratia Arangureni, emakumezkoetan liderra, bi itzuli. Le quedan 2 vueltas para completar al circuito. A Irati Karbaieda, bueno, Irati Aranguren Karbaieda, que ya desde los primeros compases está siendo la gran dominadora de la prueba femenina. Kosketako guneak salbatzen eta aurki ditugu baita ere helmugako arkupetik pasatzen. Orain, lasterketa buruan den mutilarekin, Oskitz esan da bezala buruan da, Oskitz egiguren, eta bigarren postuan Maier Olano. Atzetik aurrerako lasterketa egiten ikusgarri ari da Maier Olano. Bigarren postuan jarri da Zuk Limusin taldeko karrerista. Aupa Maier! Hirugarren posturako leian, oraintxe pasada direnak, Maria Modenez, Maria Zubogeita irua da, eta Naia García Junior kategoriako neska. Oskitz pasadenean, egurrean da gerrikolpeka atzetik eta ja oso zonka ingainan duelarik. Orain arteko bi protagonistak, Odei Muñoz. Pasan por lo tanto los 2 primeros de la categoría junior masculina, Oskitz egiguren, que pasa al ataque con Odei Muñoz, que parece que controlar su rueda. Eta hirugarren postuan Igor Iriarte, rekuperatzen ari da Igor, eta saltzen ari da aurreko bien gurpilera. Eutsi Igor, etxeko mutila. Limusin taldeko mutila, oso txukun lanak egiten ari dena. Pena, izan du ez, leheneko itzuliko ez behartxo hori, eskombrerako jaitxieran izan duen eroriko hori, eta une batez korrika nola egin berezen dituen metro batzuk bizikleta bizkarrean hartuta, baina errekuperatzen ari da eta erakusten ari da, sasoi betean egoteaz aparte, noski zirkuita ere oso ondo ezagutzen duela, eta honen bestean, hor aurrealdean zer esana eman nahi duela. Aupa, hor beraz, etxeko mutila. Oso ondo da bilena. Bata, hirugarren posturako, esan da, bezala. Igor eta bestea ere, azpimarratu behar dugu, bereziki gainera azpimarratu, Maier Olano Arozena, Zuk Limusineko juniorra, bigarren postuan dabilelako, eta esaten ari ginen, orain artean emakumezkoetan ere nagusi zela, eta izaten ari dela Irati Aranguren, bada bi itzuli falta dituztenean, sorpresa ere oraindik ere usain liteke, ze atzetik aurrerako lasterketa egiten ari da Maier Olano, oso lasterketa polita Maier, oso. Bi itzuli faltan. Denentzat beraz bi itzuli faltako hori. Berdin neska zein mutil. Wow, eta hortxe emozia bete-betean dako agunean, apatolosa zer moduz ari gara pasatzen. Zirkuituko bazterretan, seguru, espektakuluarekin gozatzen. Ba, txalota, oiu eta energia transmititzen balin badizue txirrindulariei, tope, hauek engorilatuta joango zaizkigo. Eta bueno, zuek ere horrekin, oraindik ere festa gehiago, hobeto pasatzeko modua, beraz, segi animatzen karrerista guztiak, eta bide batez, nahi balin baduzu, hemen badakizue, justu kiroldegiko zubizarera horretan jarrita dukagula txosna, eta segi bertan ere kafetxo bat hartu, freskagarri bat, eta bat orantxe garaia badenez, otarteko bat ere egin, eta goizari neurri hartzeko modua, ja eguardian sartzen ari garenean, junior mailako mutiletan nesken lasterketa, gehi nesketan berdin baita ere, 23 urte zazpikoak, naiz elitekoak ari gara orantxe gozatzen, eta gero segidan etorriko da, Master 30 eta Open mailako gizonezkoen azken proba izango dena. Goratu, Anpeio Goikoetxea, Gorka Izagirre, Aitor Hernandez, baizen erakargarriak oso lasterketa politxarekin gozatzeko. Oskitz, berean, atzetik etorri zaio. Aurreratu du Odei, Muñoz eta esan du, hor dago, baniak. Eta egia esan,
tartea pixanaka zabaltzen ari da Oskitz. Sendo, oso planta sendoko mutila. Zaldi hona da, hauzea. Egurrean ja karakol gune horretara ere Laister sartuko denean, oso gune teknikoa gertatzen den horretan. Eta Igor Iriarte, ikusten ari gara, 3. postuan eta ikusti dugunarekin, Odei Muñozen gurpila hartu nahian eta hor lehia horretan sartu nahian. Bueno, irudi polita duka gorentxe bertan biztan eta streamingeko honetan. Etxeko bi karreristak orpo-zorpo. Mutila eta neska eta mutila. Biak justu karakoleko gunean espiral horretan sartu direnean. 2. postuan gogoratu. Nesketan nola ari den lehian Maier Olano. Eta 2. postu horren usainean, 3. benbenean, Igor Iriarte. Mutilitan liderra, hor, berdeze jantzita, Oskitz egiguren. 2. posturako Odei Muñoz, eta 3. hortxe, ez dago ezer, ez dago iatarterik 3 artean, apenas segundo gutxi batzuk, 10 segundo barruan dator podiumeko lehia. Jo eta jo, tartea zabaldu nahian Oskitz egiguren eta atzetik Odei Muñoz, badirudi administratzen puska bat, eta atzetik aurrerako rekuperazio horren indarrarekin berriz, Igor Iriarte sanz. Sublimusineko mutilak eguneko remonta da egindu, bai hoxe, baina artean. Eta Jurre auzoko hegalean ari da, aurreko postu horietan, baina sartzen eta ja ia gurpila hartzen 2. Konforme, bedaz, Laister eskombrerara arrimatzen ari zaizkigun honetan, esan da bezala aurrean eta buruan Oskitz dabil. Ja, tartetxo bat zabaldu du, tarte politia da, 7 bat segunduko tartea. Odei Muñoz eta Igor Iriarterekiko, Igorrek ja Odeiren gurpila hartu duenean. 3. postuan, beraz, bai, baina 2. gurpila hartuta, etxeko mutila Igor Iriarte. Proba buruan hori bai, lasterketa buruan, Oskitz dabil, soka askatuta, soka gabe, Oskitz egiguren Santa Maria, Zorri Bike, Simal Factory MTB, taldeko mutila, atzetik Odei Muñoz, Alinko Kampainolokoa eta Igor Iriarte, limusin horiako taldeko karrerista. Zatirik, zirkuituko zatirik espektakularrenera bidean, espektakularrena diogunean da, jaitxirarik pikoena, penditza negatibo ondiena duena, hortxe, buru belarri sartuta, hortxe, gertatu zaio lehen ez beharra Iriarteri, eta honen bestean, sustoarek eragindakoa, orain ja esan genezake, rekuperatu duela, eta orain hor joan barko du, administratzen, tarte hori. Odei Muñozekin batera Iriarte, 2. postu horretan, eta aurretik Oskitz, sendo oso fuerte dator, helmugako arkupetik pasatzeko bidean. Azkenengo itzulian sartuko dira honen bestean Laster. Batzuek zein besteak, kanpai hotxa izango dute helmugako arkupean, une batetik bestera. Berdin junior mutilek, zein junior elite, eta 23 neskek. Suhiltzaile parean gertatzen den, zuzengune horretan, zuzengune edo, bueno, sigisagatxua gertatzen den gune tekniko horretan sartuta dagoenean, oztopo biak ikenditu beharko ditu oraintxe mutiletan liderrak, Oskitzek, biak ala biak bizikletatik jaitsita salbatu, eta errepidean sartuta,
Oskitz, liderra badator, kanpaiotxa entzungo du, azkenengo itzulian sartzeko zorian dena beraz, liderra badator, Oskitz egiguren Santa Maria, lider dela Garaje Tolosa saria, hirugarren edizioan, Oskitz oso fuerte dijoa, segunduak kontatzen eta ja biztan, oso biztan, Odei Muñoz eta Igor Iriarte, biak ala biak, lehenengo postuan sartu nahian eta bitartean baitere azkenengo itzulean sartu dena bat, Irati Aranguren Karbaida da. Ze polita, azkenengo itzulean sartuta, mutilak eta neska liderra dena naztuta hortxe. Ikusteko gaude orain bigarren postu hori nola eusten dion Maier Rolanoa erozenak junior nesketan. Espektakulua ziklokorsarekin batera etorri zaigu Tolosara eta ari gara hemen disfrutatzen, gozatzen. Une oro. Hortxe amentea. Ea publiko hori, orain antzeman behar dute eta berezi gure indarra. Txalo horiek, oi horiek, animo horiek, guztiei. Galdera da, Oskitz egiguren, lasterketa buru, gai izango da, hortxe tarteari eusteko, eta galdera horri segide eman ez atzetik datozen Odei Muñoz eta Igor Iriarte kapaz izango irarekin bat egiteko. Eta berdin baitere, eta viaje horretan emakumezkoen lehia ere ze politxea dagoen, Irati Aranguren lider dela eta Maier Rolano, bigarren postu horrekin, oraingoz diztira. Ze on. Bada, aurten zer esan goela. Ordea, nagusitzen ari dena, hemengo mutila hauxe da. Oskitxe egiguren, Zorribaik, Simal Factory, taldeko mutila.
Salbatu du. Espirala edo karakolgune hori eta oraintxe ura behin gainituta berriz ere penditzak gora eta rekuperatzen Goruntzako joerako lasterketa eremuan sartuta dago. Ura gainditzen baita ere. Unero Odei Muñoz eta Igor Iriarte. 5-6 segundo, ez gehiago, lehenengo postua eta 2 hirugarren postuen artean. Oskitxe eusten, tarteka ikusi hor ere begiratu du zeharka. Zelatik altxa, egurrean jarri eta gorako joera duen tarte hori ondo, oso ondo salbatu du Oskitxek, Oskitxe Iguren. Atzean beste horren beste eta bat ere segundo gehiago galdu gabe, esan dakoa, 5-6 segunduko tartean, bigarren postoren lehian datoz. Odei Muñoz eta Igor Iriarte, ze politxa dagoen lehia hori mutiletan. Hori alde batean, eta bestean ere Irati Aranguren eta Maier Rolanoren arteko nesken lehia daukago. Goikaldeko orain ordekako zuzengunetan sartuta Oskitx. Artean orain egingo du, errepide zati txiki bat, eta laster hortik bideratuko du ja bere lasterketa azken txampara, hau da. Eskonbreraldeko jaitxiera gaizto hori, salbatu beharko du aurki Oskitxek. Han zaindu barrauka dena, orain hartan irabazitako guzti horretatik apurrik ere ez galtzeko. Baldin eta lidertzari eutxiko baldin badio Oskitxek, bitartean, helmugako gunean Garajes Tolosa hirugarren sari honetan, Oriako Txinori Eskolak antolatutako honetan, zai gaude helmugan, ea lehenengo juniorrak noiz etorriko, laster izango dugulako hemen, sprina! Prestatu gaitezen. 4, 5, 6, 7 segundo atzetik datoz, Odei Muñoz, eta Igor Iriarte, badiduri gainera Odei Muñozek azken jo bat egin duela, erasora jo du. Igor Iriarte atzan utzi du eta Oskitx harrapatu nahi du azkenengo jetxieran, Eskonbrerako jetxieran dago, hortxe jendea ere atope dago. Denak animoak eskaintzen. Liderari Oskitxi, Odei Muñozek eta Igor Iriartek nahi diote ari koska jan, baina oraingoz behintzat Oskitx ondo ari da. Jaitxierakoak primeran gainditu ditu. Orain zuhiltzailetako parke ingurura sartuko da, baina Odei gainera sartzen ari zaio. Igor ere bai, hiruak elkarrekin datoz. Azken zuzengunean gogoratu oraindik ere oztopoak saltatu beharko dituztela. Oztopoetan bizikleta utzi egiten dute korri egiteko eta han ja sartzen dira errepidera. Errepidean azken 200 metroetan esprina jokatzeko. Ze polita dagoen junior mutilen lehia. Hortxe azkeneko ja metroetan sartzen ari direnean. Esan da bezala orain oztopoetako gunera sartuko da Oskitx Egiguren ondo oraingoz behintzat negoziatzen. Azkeneko ja jetxiera puntu kritikoak izan zitezkeenak. Atzetik Iriartek aurre hartu dio Odeiri. Odeik zerbait izan du nunbait eta hor une batean atrankatuta geratu da eta badirudi Odei Muñozek puntx txikitxo bat galdu duela eta hori Igor Iriartek aprobetxatu du bigarren jartzeko. Oztopoetan Oskitxek 1, 2, biak jauzi egin ditu, errepidean da. Azken 200 metroetan Oskitx sartuta, Igor Iriarte, bigarren poston dator, esprina jokatuko aldio. Atzetik Odei Muñoz, hirugarren poston dator, Oskitx Egiguren, ez, atzera begiratu eta badakitartea daukala, txapeldun izateko. Oskitx Egiguren, txapeldun. Igor Iriarte, bigarren postuan bikaina. Eta Odei Muñoz, azken puntuan izan du hor matxuraren bat, eta hirugarren postuan ere doktorea sinatuaz. Hirugarren postuan Odei, zorionak. Wow! Ze polita joan den, azkenean podiumaren lehia hori. Oskitx, Igor, Odei. Aze palmaresa. Euskal Herriko zirkuitua zabaltzen ari den lasterketa honetan. Emakumezkoen lehiara begira jarrita. Irati Aranguren lasterketa buruan eta honen bestean Irati Aranguren laiztara izango dugu. Elmugaratu dena eta laugarren postuan bikain baita ere Arkaitz. Suso Arakama.
Bueno, ez, barka, Odei Muñoz eta Eneko Oliveira aurretik sartzen zaizkigu, 3. eta 4. postu horietan ikusten duzu. Ea ba, Oskitxegi guren lehenengo postuan Igor Iriarte 2, Odei Muñoz 3, Eneko Oliveira da 4. eta 5. Arkaitz Suso. Iratia Aranguren txapeldun izateko helmugan denean. Andoaingo Txirrondulari Eskolaren izenean Irati Aranguren. Lehenengo urteko juniorra txapeldun Irati. Zorionak Tolosan. Zuk limusin taldeko. Hola, no, datorki gurren aia. 2. postuan amaitzeko. Gauzak horrela beraz, etxeko aurrentxe helmugaratzen naiz ikusten dugun bitartean, eta epailek deia, dagoeneko ja, azken irteera, azken lasterketa izango den horretarako protagonista. Esta es la llamada en la convocatoria para los Master 30 y Open masculinos para la meta. Eta hemen, orentxe jaba izaten ari ginen, 2. emakumezkoa izango da, azela lasterketa egin duen, Maier Olano Arozena, helmugaratzen eta honen bestean 2. posturako laizterra izango dugu. Maier hortxe ja, azkeneko ja oztopoetan sartuta eta honen bestean ja helmugara bidean izango da. Maier Olano Arozena, txalo handi bat etxeko neskari, Maier Olano, 2. etxeko proban, ikusgarri Maier, zorionak. Maier Olano Arozena. Banan-banakoan orentxe ja top sailkapen horiek ere osatzen ari garenean. Eta kategorian zorionak baitere, 2 taldekideak nola helmugaratu zaizkigun. Batetik eta Maria Modenez, Zubo 23 txapelduna izan bide dena. Eta bestetik juniorretan podiuma osatuko duen Naia Garzia, 3. Naia. Salkapenak osatuaz, hortxe ikusten ari gara, orentxe bertan ja, nola emakumezkoetan Maier Olanok 2. egin duen, Maria Modenez eta Naia Garzia, biak bertako igogailuak espiuk taldeko kideak elkarrekin eskutik hartuta etorri dira, baina bakoitzak kategoria desberdinetarako du balioa, eta honen bestean alaxe amaitu du Naia Garzia Bidaburuk 3. junior bezala, eta Maria Modenez Garzia de Motiloak lehenengo 23 urte zazpiko kategoriako postu horrekin. Mutiletan gogoratu eta errepaso askar horretan irabazle txapelduna Oskitx Egiguren izan dela, 2. postuan Igor Iriarte eta 3. postuan Odei Muñoz.